Sánchez, fenómeno, venga, Ederto, Ederto. Suave, suave, astiro, venga, astiro. Ederto, Ederto. Ederto, venga, venga. Venga, aputxu gehiago, tipi tapa, tipi tapa. Venga, ánimo, ánimo, ánimo. Listo, lekuko aldaketa. Eta horrek nondik urten dire, eta hemengo galderea. Hori, eskurik esku. Tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Gure zarea zoa korrika. Euskal planetari da dantzan. Betikoak guri zen moika. Euskara zingo dietzirika. Kikirilikirikirika. Haupa, lekuko eramale aldaketa. Erdira. Jende berria daukagu. Korrika, nongi etorri. Korrika! Komodo, Hor daukagu, Ederto. Vale, tranqui, etorri. Zure zaila ondo gara fijo. Base, bagoaz, tipi tapa, tipi tapa. Azkeneko Coca-Cola kalte egin ote zidan. Arrolape da zuen izena, ez da, ikusten dut. Venga ba, arrolapen be euskaraz itxen duzue. Venga ba, arrolapen be euskaraz. Apa zuek, hauek berizuten Txalo, Eder eta Erraldo Ibar. Zuek zaude foruko barnetegikoak. Bai, apa, zure lekua bidea, berriaren arnaza sentitzen da. Base, trika, Betikoak guri zen moika. Euskara zingo dietzirika. Berriaren arnaza sentitzen da. Korrika datorrenean. Venga, futbolean, be, pararen alde. Gure demoran. Euskal planetari da dantzan. Betikoak guri zen moika. Euskara zingo dietzirika. Komunikatzen den herri bat ez ari zatituko. Herri beratik la furia badator korrika. Batu gaitezen guztiok armatiroki. Gure demoran. Zortzitzen kalean. Puñaka. Un poquito más. Puñaka. A la mafia kalean. Puñaka. Ezin da gelditu. Puñaka. A la mafia kalean. Ezikuari utzi behar diegu beti, benda bizi joaten, bale? Cansado, agobiado, todo me suena mentira. Beste guztiok, beran atzetik. Tranquilo, beti mira, pues ya no queda más que aquí nosotros y yo. Sabes el cielo de mis palabras ahora mismo a vosotros. Ya la fibra, ¿o no? El Zuzendari jefeak eguraldi hona karriko dela, Clarisei ere arrautzak eraman dizkigu, epa gizte horrek. Hori, ia nor daukagu
Patiotik korrika etorri denik. Ondo, tropel majoa. Eta Larrauritik, senyor. Ja, lanak utzi ditu batzean, ja. Guapoa eusteteko. Eta begira da gora, bebai, Hori, lurrera begire ez, Aurrera. Gente gehiago batzen jako korrikara. Ia, lekuko aldaketa, areri momentu zitxaron. Ia, lekukoa, lehenengo joan behar da beste guztiok, lekukoan atzetik, bale? Hori, holatxe. Hori da, estira. Ongi etorri Elizalde ikastara, ezta? Ongi etorri! Bezala. Bai. Tipitapa, tipitapa! Bestela fuera de juego. Eta gada gure artean bakiotik datorrenik ordina? Haupa, zuek! Venga, porreta, guazen, gazte honek, oso zutxo baizuta. Haupa, hau da jendetza, ongi etorri korrikara, batu zaitezi edango gurekin. Guztion artean lortuko dugu, Bermeo, Bakio, Gernika inguruak euskalduntzea. Euskal Herrian! Euskal Herrian! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Haupa, zuek, lekuko eroan aldaketa dutago. Eta institutoak hartu du, ezta? Ongi etorri, hau da jende! Ongi etorri! Lekuko dunak, aurrera! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Eta gogoratu, beste guztiok pankartaren atzera. Lekuko erangalea da protagonista kilometro honetan. Beraz, pankartadunak itxi lasai espazioa. Ez da frisarik eta gozatu. Ongi etorri, ongi etorri! Haupa Bermeoko arraun taldea! Gora zuek! Altza, altza lekuko hori! Altza! Osa horrek urmeak dire? Hori gizona? Tragetako modukoak, Hori gizona? Mesedez, beste guztiak jarriko gara pankartaren atzeko partean. Bai, Rubeo, ber! Tipitapa, tipitapa! Eta udalak hartuko du orain. Ongi etorri! Haupa Bermeo! Amigos, ez da bigarrik ala. Lagundu gane apurtzuan, oiugu batzuk. Tipitapa, tipitapa! Hori gora lekukoa! Azpitu ondo! Tipitapa, tipitapa! Bermeo, esnatu behar ditugu. Venga, animo, esnatu. Venga, gora. Tipitapa, tipitapa! Horrika! Tipitapa, tipitapa! Ia, ez da ondo entzuten, Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Hori bakarrik, Bermeo, erakuntze dugun bizketarrak indarrak dira. Venga, tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Eta gogoratu, arraun alkartekoak eta besteak bota pankarta atzera, mesedez. Hau da, hau jendetza, haupa Bermeo! Ongi etorri korrikara, batu zaitezi edanok! Tipitapa, tipitapa, urrengo lekuko eramalea prest! Haupa gusanekoak! Hemen, jaude!
taldekideak eta beste guztiak atxetik, oiukatzen, aiei animatzen, hori da. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Bermeon, be. Bermeon, be. Ea jotakoak hartu da lekuko oraingoan. Gora lekuko hori, astindu. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Eta entzute! Tipitapa, tipitapa. Ez duzea faldo ala, venga, animatu, oiu egine, utzi hor arnasa. Tipitapa, tipitapa. Eben, garron, be. Lekuko jabale aldaketan. Errexapeko neska gaupa zue, gaupa. Gora, lasai. Astiro, disfrutau. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Corrica. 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 Zuek lasai, gozatu kilometroaz. Lika. Lasai, mesedes pankarta duda. Eskertzekoa inguruan, euskeraz, bizitzeko egin zuen lana. Euskeraz. Animo Bermeo, ez dala entzuten. Eon, be! Eta gora lekuko hori. Alkartasunakoak hartu daurie oinkoan. Gora neska, gora lekukoa. Hori non galdu da ba? Pankartaduna pasa horrela mesedez. Animo lagundu gure laguntzai lagundu dagoen artean, mesedez, kore izenekoa, lagundu motimak. Sogi taldekoak. Lasai, ez da frisarik eta. Animo, altza gora, venga, Bermeo, animatu! Eta gero gozen oiukatzen, hartu arnasa, onko oiukatzeko. Lasai, poliki, astiro, Lasai, zuen ritmora, Eta agoratu, beste guztio pankartaren atzean jarriko gara, mesedez. Inaskatuko baigara guhere Amnistiaren dena Jarraipeneguna Eta horrengoan txona atordeak hartu dago, ja? Hau pasua, gora lekuko hori neskak! Hau paure irrintzilaria, txalo! Hori! Bueno, txorde badauka erreleboa ikusten manez, ezta? Tipitapa. Bueno, Bermeo bizekoa bera, ara bat ibili gara. Ia, pankartak endu dugu, baina jarraitu guztiok lekukoaren atzetik, bai, mesedez? Venga, neska, gora lekuko hori! Gozatu azken metroak! Helduak, bai? Metro 60 gorakoak edo? Tipitapa! Bermeo, be! Errefusiatu alde! Euskaraz! Haupa zuek! Tipitapa! Horrekoan, Urdaibai eskualoi taldeko kirolariak. Haupa zuen ikote, gora lekuko hori. Kirolean be euskera zein da egun, ezta? Tipitapa! Bermeo, be!
Eskubaloitik gimnasia taldera, ezta? Plika! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Euskal Herrian! Euskal Herrian! Eta aurreko lekuko eramalean prest omen daude. Gozatu zuen azken metroak. Haupa zuek, aurrera, aurrera! Mundaka surf taldekoak. Gora lekuko hori, gora! Aldapa gora, be! Haupa zuek! Lasai, lasai, gitzik tartea, buruak. Eta gora, lekuko eramale, aurrera, aurrera, gora lekukoa, gora! Haupa zuek! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Zitartea furgonetarekin. Eta bengoak txikipitxeruen, teko guz gureatzean, haupa zuen! Gora, gora lekukoa, haupa! Aztitu ondo! Gozatu korrikaz, gozatu zuen kilometroak! Lasai, lasai! Tipitapa, tipitapa! Gabon mundaka, bagatoz, bagator korrika! Haupa zuek! Gabon mundaka, ongi etorri korrikara, batu gurekin, zatozte! Tipitapa, tipitapa! Eta egunsentikoak be, korrikarekin bat! Haupa zuek, gora lekukoa, gora! Lekuko hori erdira mesedez! Eta hemen, lekuko bera male aldaketa, haupa, hori da hori estiloa, lekuko hori, garantza ondo gora! Eta zatapur betin, tipitapa, tipitapa! Ez da entzuten, tipitapa, tipitapa! Horrika! Bermeako jodenean, faldu bai. Tipitapa, tipitapa! Horrika! Tipitapa, tipitapa! Horrika! Horrika, tipitapa, tipitapa! Horrika! Tipitapa, tipitapa! Horrika! Haupa, haupa, gure dantzariak zintzarreta guzti eta horriakoz! Haupa zuek, gora, gora lekukoak! Gaztezar beltza taldekoak! Eta horrengoan aldaketa gauta! Ongi etorri mundaka! Batu baitezan dano korrikara! Ia, emetitik hori ez zuapur bet, emoteko, Sata inbrada burtsu bat, sata. Bale, Gutxi, segundu bet, mesede bat eskatuko txuetan. Tipitapa, tipitapa! Ze, ipakari dio zatala, agotuari gatu beraz, venga, tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Mundakako eskolako gazteri hemen aurrean, eskolan, gurasoak! Plika! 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 Vale, bagoaz. Gora eka. Klika, klika, klika! Klika, klika, klika! Eta mundaka atzean itzite bada baten bat ondino bakio dira terrena, da? Ez, baina bermeotik baten bat? Tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Gora, gora lekukoa!
Horrengoan matxidanakoa gurekin, ezta? Hau pasue, gora lekukoa! Tipitapa! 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 Euskal Herrian! Hau da, jendetza, hau pasuek! Ongi etorri korrikara! Txirrindulari taldea gugaz, ezta? Haupa! Bueno, gaurkoan korrika da egitea, ezta? Txirrindulaz edo oinez, edo korrika baina euskeraz da kontue. Haupa zuek! Eta izketan hasiz irudimenean geure pentsaerai asko izaten utzi. Eta gogoratu, beste guztiok lekuko eramalearen atzetik ipiniko gara. Eta aurreko lekuko eramaleak, gora neska, gora txurkulu! Haupa guzturi hau da jente pilloa! Dano korrikagaz bat! Eskurik eskuekin berria helburu isildu gabe berdin izango dugu. Eskurik eskuekin berria helburu Euskal Herrien! Euskal Herrien! Euskal Herrien! Eta busturi itxiten gabizela, ez da? Akordu noki gure dugu guk aikakook eta korrikakook Julen Kaltzada. Aikako historiko bat, horren beste lan egin zuena, aikaren alde eta korrikaren alde. Eta zozen lekuan, gogoan zaitugu Julen. Apa Julen, txalo, Julen, venga, animo! Altza, beso hori gora. Oieri, gora. Gure gaguzelako bai, hori teklik egin daurean. Haupa, kepa. Tipitapa. Eta ugaz, motxosulokoak, haupa zuek, gora lekukoa. Eta lasai, zuek jartzen da zuen ritmoa. Danok zuen atzetik joango gara. Tika! Tipitapa! Tipitapa! Gusturiko udalak hartuko da oraingoan. Bueno, eta udalak zer dino. Zerba batxe gure esan bai, ala zer. Lasai, astiro, lekuko ez dago ikusten. Hori lasai, beste txintxupe lasai. Lekuko hori! Venga, besoak. Como besoa. Oso ondo! Klika! Irritxi ere! Tipitapa! Hau da, jente bila, txalo artean!
Ongi etorri korrikara, batu danok, bat danok. Eta horrengoan lekuko eramalea aldaketa, Muruetako udala gugaz. Gora lekuko, lasai, Zure ritmora, zuk markatzen duzu ritmoa, gozatu kilometroaz, gozatu lekukoaz. Udalean ere... Izen flojo gai, izen, Ene. Ia, gazteria, aurrera lekuko, aurrera. Eta lekuko eramale aldaketa, gora lekukoa mutila, gora! Erdiratu apurua, neskak. Eta hemen urrengo lekuko eramalea, kaupa neskak, itxaron, lekuko hori aurrera. Lasai, zu lasai. Zu markatzen duzu ritmoa. Eta horrengoan gure esku dago begugaz, lasai, astiro. Bueno, ese flojito. Hemen gaude! Tipitapa! Bueno, hasi gara berak uste. Desgustatxu gongi etorri korrikara. Animo, lasai. Hori, martza. Tipitapa. Kriston multsoa daiko goemen atxetik ikusten da zain bet. Da ez da entzuten bape, bakarrik entzuten da zaurrekoak, eta tozela oso animoite. Astindu mezu hori, hain polita dena. Dau bat hor kriston gogoagaz, guazen lagunduten berari izatapur betite, Tipitapa! Siempre korrika lozoa, korrika paraleloak, gana batela, Tipitapa. Muruetatik, Ia, hori zato nintzua. Korrika! Tipitapa! Korrika! Muruetan be, euskaraz! Muruetan be! Eta hau da gente pilloa, aurrera lekuko, aurrera! Lasai, gaztetxoak, lasai, hori oso ondo. Barritarri niego, zuk ondo zozi, erdire, apurtxoto nago. Pankartaren atxera, egingo dugu deno. Venga, hori pesoak. Hau pasue, hori da hori sasoia. Venga! Hori bakarrik, fresko zo hasi, kanteta, venga, animo, venga, Tipitapa!
Ongi etorri zuri, bai korrikara. Aupa, aupa. Atzera. Itxi gozatuten aurrekoari, eta goza aurrekoak oiukatu esaten da. Aupa, foruko jai batxordea, hori. Zerrik asko jai batxordea. Eta ongi torri foruko udala, ezta? Ez? Jai batxorde dizeiten duzera? No? Atx biribil, vale. Bueno, ba, itx biribil. Gora itx biribil. Bueno, hau ja beste itxuri bat hartzean, eh? Liga! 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 Hori, golan bai! Lasai, danontzako da momentu, egozatu, bueno, etxe momentu no dala eko gortza horrean, Berak esan dago gora euskerea, eta gora dugu bai. Euskeren alditen dugu da guztiek, herri izin berdalako bai, horren hautza, Gora, txalo bat aldi, eta tipi-tapa. Eskerrik asko musikerei bai, gora Euskal Herriko folklorea, Bueno, hemen jantzatale deko, ezta? Nire jantzarien naz, Gerreño Urdaibaiko jantzataldeak. Hor zer dabil, foru dabil hemen. Oier arantxarteka zibilten dana. Eta txikitxo bat olankoleta bategaz. Oier, foru, izizenagaz. Hori, tipi-tapa. Tipi-tapa. Zuiltzaileak ere! Ez da entzute gozen oiukatuten zuiltzaileak ere! Foru ere! Tipi-tapa. Hori. Tipi-tapa. Alde bakarrik. Bai ez. Bueno, ba, kirolan eusken asimatu ez. Bai ez. Ia ba, esata egin, venga, zu, lehenagoa. Direlean ere! Atxekoak, ezaitu entzuten, atxekoak bai. Tipi-tapa. Bagabiz Gernikera hurbilduten. Aupa zuek eta gogoratu mesedez dano pankarta ostetik joango garela eta lekuko iramalearen ostetik. Gora Lorrika! Gora Korrika! Institutoa B! Danok pankarta ostera, mesedez! Lasai, txikitxoteko guz. Eta lekuko eramale aldaketa, oraingoan San Fidel ikastolako ume eta urasoak. Aupa zuriken, Hori da, euskeraz, eta lanean, zein eskolan, leku guztietan, gure altxorra zaindu daigu, eta zaindu zuen gure lekukoa. Bueno, eta denpora zuzun dugu, hazen minutu txubetor, gora bera, aupa Gernike, tipi-tapa. Gozatu lekukoaz, gozatu zuen zatitxoaz. Eta jarraitu, euskera, zabaltzen, zaintzen, gora Euskal Hedabideak. Ointxe, diko dugu kontra, elkarrizketea zuri. Ingo zuzue, esamos berro batzu, ia Garrikan inbetan da. Aupa Gernike, aupa zue, gora Korrika! Venga, sata Gernike, sata, entzuni bezkoe, entzuni bezkoe Euskal Herritik kanpo borrokatu dena izen guztien gaitza euskara. Entzute, zera ningo gu, zeite gure izkuntzea, zeite! Gernike, Venga, Gernike, todo entzute, Gernike!
Domekan jakingo dugu zer dagoen barruen, zein dan bezue? Gernike ez galdut nerra, segidu, hau aurrera. Honek herriek aurre badau gugez batera, tano batera. Apa Gernike! Venga, Gernike gaitu gozeinen zatapuruen! Klika, korrika! Klika! Eta kolakaine txokoko gazteria, oi. Lekuko eramaten, altza lekuko hori. Eta lekuko eramale aldaketa, haupan eskato, aurrera. Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Lekuko eramale aldaketa. Gaukari txokokoak atzelipekoi emango diote, hau da. Oso ondo, astiro joango gara. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Zonatu da horren, oparo urria. Eta lekuko eramale aldaketa, haupa mutilek, zue paisa zoia, aurrera! Maierreko langileak ugaz! Tipitapa, tipitapa! Haupa Maierreko langileak, eskerrik asko! Eta ongi etorri Ibarruliko saltzamendi txokoari! Haupa zuek! Ibarruri be! Haupa zuek! Dringilin drongolo txoko, haupa zuek! Gora lekuko hori! Hau da, usasoia gazteak, Aldapa gora, euskeraren alde! Dano kalaikoa, kongi etorri korrikara, astiro joango gara. Osatu korrika se merezidu dozu. Gora korrika! Eta gora, eta! Igone! Apa Igone, Gernike guazen animetan apurbet, Igone! Igone, be! Igone, be! Igone, be! Tipitapa, tipitapa! Klika! Tipitapa, tipitapa! Klika! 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 Eta hurrengo lekuko eramalea prest! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Gora lekuko hori, gozatu neska! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Apa Enrique! Haupa zuek! Eta hemen eki jautoak! Apa zuek, hori postasun hori bakasuen arpeie! Venga, kanta! Eta kanpotik zatozik guztie, Asier eta Paula zuope, sakatu! Tipitapa, tipitapa! Itzela egiten duzuen lana! Euskal musika bultzatzen, holan segidu! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Altze barpei horrek eta barretxu eta argazkirako! Euskal Herri batu dugu hemen, eta Euskal Herrien zer egiten du? Gauza arte dramakoak, aurrera lanak! Ongi etorri! Zueri be, zorionak zelanez, antzerkia bultzatzen egiten dozuen lanagatik, antzerkian be, euskeraz! Eskerrik asko arte drama, eta hola segi, haupa zuek! Eta barrukia ikastetxekoak hemen prest, lekuko eramaten orain! Aurrera, gozatu lekukoaz! Bueno, ikusten dugu geoka gente gauzena, ez? Ingo goiantza apurrek du bai kante gazatera. Eta hurrengo lekuko eramaleak prest! Aurrera! Bargatik etorritakoak, haupa zuek! Gora lekuko hori gaztea, gora!
videoclip. Tipitapa, tipitapa! Hemen daude! Gerniken eta Euskal Herrian! Motorrak arrankatzeko momentuko aldea, gurea, herrikoa, korrika, Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! pausuz pausu, gure ritmora. Musikarrak! Hau pasuek! Gora, gora lekuko, erdine, oso ondo! Eskuz esku, milaka kilometro Euskal Herri osoan, zerrete dau barruen, zaindu ondo lekuko hori. Hatza eskerreko besoa Horren hatza eskubikoa Alpenak ditugu piztutan Tipitapa, tipitapa! Gora, gora lekuko hori! Bertso bat bono bai, ala? Korrika Gernikan da, horren gertukoa. Hemen egiten dena, gutxin modukoa. Batzuk dana eman da, besteok bultoa. Baina norbait falta da, lagun bat urkoa. Lopategirena da, gure lekukoa. Lopategirena da, gure lekukoa. Hau pasuek, eta gora lopategi! Venga, eta vas egiten tipitapa, tipitapa! Venga, gaitio, ez da entzuten, tipitapa, tipitapa! Viva Ziek! Eta eskuz aldatu da! Gu esan dugu, akorduen garen ez dara, agaz. Guaz egiten, moneko aekoa jokantea. Bueno, eta ni lagunen hortik, da bere bakalapan. Udalaren eskuetan orengoan, tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Udalean, lanean, tabernetan, kalean bebai eta eskoletan zelanez, danok euskeraz bizi gure duguleko. Liga! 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 Eta hurrengo lekuko eragoleak beprest. Esaten hemen dagoela zer eta korrika, eta zuek, orduen, klika, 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 hemen dago korrika, klika, klika, klika. Nesta, gemina zera iten dugu, zua. Berba. Salto txubetero, atxo papel bai. Bai, salto txubetero egin dugu. Gora zuek eta egiten duzuen lana, zorionak. Guaz egiten zata purue, Gernike, B! Gernike, B! Pausuz pausu, gure ritmora. Gure ritmora.
Amulategi be! Tot entzuten, Ernike, tot entzuten. Lehen askoz behin nertzio duen gozari, Venga. Amulategi be! Betiko laguntzen moizkara Euskara zingo dietzirika Eta eskuz esku! Oraingoan euskalgintzak hartuko da, Gernikako euskalgintzak. Aeka, Euskal Herrian euskaraz. Busturialdeko hitza, udal euskaltegia eta Bergotau. Hau pasuek eta zorionak itzela ingurua euskalduntzen egiten bezuen lanagaitik. Holan segidu, beharrezkoak zarie, hau pasuek, txalo handi bat! Itxizos mobilek, hainbeste mobil ikusogune. Gozatu korrikagaz, hombre. Bat, bi, teio! Hoi! Eta haien izko udalak hartuko da, lasai jongo gara aurrerantza. Piztutan Gure zareak bakorrika Euskal planeta dira dantzan Aurra Yankiz, eta ongi etorri Eusmendi Telebista. Hau pasuek, gora lekuko hori. Beharrezkoak dira euskerazko komunikabideak. Hartu bion artean lekukoa. Hola, Maiondo. Errika batorez, heldu hemeneko Gernike, venga, animo, telebista deko gor. Grabaute zauzi egoetik pena, argazti pila bedoai, guaz egiten Santapurbe, eta gurtu dugu zen etxekoak. Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa! Eta lekuko eramale aldaketa. Gora kanpo tiratozenak, gora kanpo ariten doena behar, gora gu, hautxo ego, tipi-tapa! Tipi-tapa! Entzuni mozko kanpo tipoi, tipi-tapa! Tipi-tapa! Rima bajatakoa zala. Gero zapatia toketan da, Adi pasatuko dut zerrenda Jesi, mademoiselle, olala Fati den zenua zabaltzen dut nire Guztiok bat egitea ezin beste dut Gure ritmora Guri zer moizka Euskara zingo dietzirika Tikimilikilikilika Zuaren errizora itzari bide eman, arbasoen Ze politak. Gure ritmora Gora lekuko hori, astindu ondo, gozatu. Tipi-tapa. Gernike atzean itzi dugu, baina baga ustaldetxo ondino, Euskal Herrian dago Euskal mundu osoa Udala hola notik no zegunero, bete. Gurea, herrikoa, korrika Tiritapa letzen merezu duguna Martzan jartzen azteko egin zazuklika Pankarta londo zuen hori, eskerrik asko. Hau pasuek, bengala eta guzti. Txalo!
Ze ondo zoazien hori da hori sasoie gero gora lekukoa, astindu ondo! Guztion andereñoa, adi pasatuko dut zerrenda. Je suis mademoiselle, olala, fati den soinua zabaltzen dut nire. Ez da entzuten tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Eskutsik zatozen arren, gora, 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 begirat. Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Hau da oso sasoie! Irri garatxu bai lekukoa, gora, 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 hori da, oso ondo! Eta kilometro erale, lekuko erale aldaketan, ongi etorri korrikara, Arteagako udalak hartu dugu lehenkoan lekuko, astindu lekuko hori! Tipitapa, tipitapa! Astiro joango gara aurrenantza, lekuko eramaleak marketan dagoen ritmora. Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Astindu lekukoa, ora!